Olatuen eta surfaren itzalean, hondartzaren zurrunbilotik urrun, bisitarien begietatik aldenduta, Zarautzek eta herriko gizon eta emakumeek badute ondare baliotsu bat. Euskaraz idazten duten idazleak. Alegia, euskarazko literatur ondarea. Idazleen tradizio handia dago gure herrian, eta urteetan landutako haziak fruitu ugari eman ditu. Gaur gaurko idazleen belaunaldi oparoa ere literatura tradizio horren ondorioa da. Oraindik orain, harrobi paregabea da Zarautz euskarazko idazleen euskal panoraman eta gure herrian literatur lehiaketa garrantzitsuak antolatzen dira. Zarauzko udalak, horren jakitun, herriko idazleen gaineko webgunea egin du. Herriko euskarazko literatur ondarea jaso eta zabaltzeko asmoarekin jarri dute abian egitasmoa, eta horretarako teknologia berriez baliatu dira. Zarauzko euskal literatur ondare guztia jaso eta zabaldu. Hori da helbururik nagusiena. Zarautz oso herri irekia izan da, turistikoa, eta hori guztia kontutan izan da, betidanikan egon da hemen kultur mundu oso importante bat Zarautzen. Ondare bat dago, liburuetan jasota ondare hori, kasu gehienetan, eta gaur egun teknologia berriez baliatuta nahi duguna da hori guztia jaso eta zabaldu. Mundu guztira zabaldu. Zarautzen hori, idazle asko daude, idazle asko bizi dira, bizi izan dira eta lan egin izan dute, eta ezagutaraztea zein dian eta zein dan beraien lana, eta gero neurri batean ere baita ere, beren lana jendearen eskura jartzea edo jendearentzat irisgarri jartzea lan hori eta ezagutaraztea. Herri irekia eta bizia da Zarautz. Itsasoak ematen dio mundura begira jartzeko aukera paregabea. Eta itsasoak herriari ematen dion bezala, herriko idazleen ondarearen komunikaziorako erreminta paregabea da gaur egun internet. Hain justu ere, sarea baliatu dute Digitalidadea enpresakoek eta Zarauzko udalak herriko literatur ondarea mundura irekitzeko. Guztira, 25 idazleren gaineko informazioa aurkitu daiteke webgunean eta 140 lanen gaineko erreferentziak daude ikusgai. Literaturan dago danetik, haur literatura dago asko, badaude haur literaturara dedikatu dian eta dedikatzen dian batzuk, eta orduan liburu asko daude haur literatura. Badaude idazleak, poetak ere bai, ez? Kronika ere badago, kazetariek egina, antzerki batzuk ere bai, danetik topatu daiteke literaturaren barruan. Literatur lanez gainera, webguneak badu beste altxor bat. Lander Garro idazle eta argazkilariak eginiko Zarauzko idazleen argazkiak. Era berean, idazleekin eginiko zenbait elkarrizketa ere ikus eta entzun daitezke. Honako hauek dira horietako pasarte batzuk. Nik utzi nian literatura, politikarekin, erabat, obsesionatu ninduan, eta horrekin bukatu arte. 30, 12 urtekin, pixkat berriro, pixkat, esan desengaino jamatua edo, pixkat politika berriro utzi eta bueltatu ninduan literatura. Erderaz, euskaraz, frantsesez, ingelesez hitz egingo dizut, lan bat egitea badaukat, baina justo poesia bakarrik euskaraz ateratzen zait. Nolabait, nire hasierako liburuak eta lanak beti izan ziren bideratuta, haurrentzat. Eta batez ere, erreferente, ikasleak nituelako, eta gero, etxeko seme-alabak eta Herri euskalduna eta euskaltzalea da Zarautz, eta euskalgintza arloan aritu diren erakunde eta elkarteek lan handia egin dute gure hizkuntzaren bultzadan. Idazle euskaldunen kopuruari dagokionez ere, euskal idazle asko ditugu herrian. Txakolinerako mahatsa hazi den moduan, hazi dira idazleak gurean. Herri euskalduna da, herri handi xamarra, Gipuzkoan eta Euskal Herrian ibiltzen diren, kopurutan, eta bere tamaina horretan, euskalduna da, eta eman ditu badago, itxuraz badago literaturara dedikatzeko, zaletasun bat, eta izan dira idazleak. Oso irekia, bizia izan da, Eta horrek ekarri duena da eragile elkarte asko egoteak, eta horrek ekarri duena baita da urte askotan lan bikaina egin dutela, gurea dana, euskera, euskal kultura, landu eta zabaltzen. Bultzada eta lan horren guztiaren emaitza da Zarauzko Idazleak webgunea. Herritarrek erabili dezaten, kontsultatu dezaten eta euskaraz irakurtzera zaletu daitezen. Erabiltzeko erraza da webgune berria. Adineko zein gazteentzat, herritar zein kanpotarrentzat samur erabiltzeko gunea da. Eta hori da hain zuzen ere bultzatzaile zein egileen helburua. Erreminta paregabea da herriko ikastetxeetan erabiltzeko, literatur ondarea bilatzen dutenentzat eta euskal kulturaz gehiago jakin nahi dutenentzat. Gu beti saiatzen gea gure webguneetan da batetik esaten guk egiten ditugula literatur zale direnentzat eta publikoarentzat oro har, ez nahi eta nahi ez, mundu horrekin harreman profesionala edo zuzena daukana. Baina dudaik ez dago, erreferentzi bezala edukitzea Zarauzko idazleen, bibliografiak osoak eta atalekin eta abar, irakaskuntzan, desde luego, nik uste erabilpen handia eduki dezakela, eta hor badaukagu erronka txiki bat, hori hemengo eskoletara, zabaltzen da helarazten eta haiekin batera behar bada erabiltzeko modu desberdin batzuk ere asmatzen. Herriko idazleak dira protagonista nagusiak eta udalak zein digitalidadea enpresak egindako lanarekin gustura dira. Euren obra ezagutzera emateko beste bide bat ireki baitzaie sarean. Jakinean zaudete beraz, sartu, irakurri, entzun eta ikusi. Gozatu zarauzkoidazleak.org webgunearekin. Merezi duta.